Bederatzireun da lehenengo urtian, maiatzaren 14. egunian, Orilloko herriko barraren aurrian, Alia agertu zan behatzik aldian. Handia bazan ere azkarra ibilian, bueltakan zebile joan datorrian, ondarra harratu ez murgiligerian, zurriak zeuzkan eta haiek bota nahian. Ikusi zuten ian ala zebilela, berehala joan ziren traineruen bila, arpoita dinamitak eta sokabila, buroek hartzeko etzan jende hila. Traineru joan ziren patroi banarekin, mutil bizkor bikaina guztiz onarekin, Manuel Olaizola eta Loidirekin, Uranga Atxagata Manterolarekin, Aliak egindako salto tamarruak, ziran izugarri eta ikaratzekuak, atzera egin gabeanko arriskuak, arpoiakin hiltzuten antziran hanguak, Ostxalu bajiran ta erdian baliak, gizonek egin zuten bainaiko peliak, ikusi zuten ian hilado itoa, legorretik anbazan bibat atxalua. Amabi metro luze gerria marlodi, ustan pala lau zabal albuetan palabi, Espainetan pizarrak beste hilera bi, Urraziak bezala zeuzkan ederki, Gorputzezan 1500 arruan, beste 200 mingain ta triparruan, Putxijan ez atzegon bat ere galdua, Adinako 6 pezetan izan zen saldua, gertatua jarri dut egiaren alde, hau horrela ez bada jendiari galde, bihotzez posturikan atsegintxu gaude, gora horiotarrak esan beldur gabe, gora horiotarrak esan beldur